Argazkia negatibo bat baino gehiago erabiliz muntatzeak sekulako lanak ematen zizkien emeretzigarren mendearen erdialdeko argazkilariei. Gaur egun, eskanerrei eta argazkiak ukitzeko programei esker, asko erraztu dira lan horiek. Dena dela, lan antolakuntzaren aldetik ezer gutxi aurreratu da. Ikus dezagun urratsez urrats nola egiten den lan hori. Muntaila erraz batekin hasiko gara zuri beltzean egingo dugu lendabiziko muntaia. Horretarako eta ezertan hasi aurretik, zer irudi lortu nahi dugun jakin behar dugu. Guri bururatu zaigu, txirrindulariei azkarrago ibildaite zen, egoak ezin hobeto etorriko zaizkiela. Muntaia egiteko, Elmugan lehen postuan sartzen ari den txirrindulari baten eta hegazti baten argazkiak hautatu ditugu. Elementuak sailkatu ondoren, eskanerra medio ordenagailuan sartuko ditugu. Programa ireki eta argazkiak lantzen hasiko gara. Lehen da bizi hegaztiari egoak kenduko dizkiogu. Egoetako batekin aski izango dugu. Orain txirrendularia oso osorik hartuko dugu gainerako guztiak ezabatuta. Orain txirrindularia eta egoa pantalla berean jarriko ditugu. Txirrindulariari pentsatu dugun tamaina ezarriko diogu eta dagokion gunean kokatuko. Ondoren, egoa txikitu egingo dugu. Hori eginda, egoa bikoiztu eta birarazi egingo dugu. Bukatzeko, muntaiari programak berak eskaintzen duen ondo neutro bat jarriko diogu. Horra horre maitza. Ikus dezagun beste adibide bat apur bat zailagoa. Kasu honetan, zer lortu nahi dugun baino ez esango. Nola egin, zuek asmatu behar duzue. Gazteizko foruen parantza, 2000 garren urtean nolakoa izango den ikusi nahi dugu. Kontuan izan, klima aldaketa hitzela eta ozono geruzaren haunditzea iragarrita daudela. Ikusi al izan duzuen bezala, argazki muntaia arte mota bat da. Irudimena lagun, gauza benetan ederrak egin daitezke. Zuen esku dago esperimentatzea. mm -hmm.